50 urte, ikastola sortu zela, gaztez bete ditugu, 100 eta gela. Inoiz ez dugu ahaztuko, ikastolako arbela, denek tratatu gaituzte, haien umeei bezala. Ikastolak eman digu, euskara maila itzela, herri euskaldun izaten, jarraitu dugu horrela. Eskerrik asko bat motza, geratzen da dena dela. Urte asko dira baina, gehiago izan daitezela. Ba, nik uste dut ikastolak euskarari egindako ekarpen nagusia dela, horren ondorioz hezkuntza guztia euskaldundu zela. Bai? Berez, ikastolak izan ez balira, ba ez dakit D eredua existituko litzateken. Eta ikastolan eraginez sortu zen ikastetxe publiko ia guztietan D eredua ezartzea. Eta orain gaur egun ere, ba, D ereduaren aldeko oraindikan indar gehiago dago, ordua, ikastolaren eraginez. Ba, nik garai hartako gurasoak miretsi egiten ditut. Bai, beraiek nahi bazuten, beraien umeak, euskeraz, hezitzea, eta hezkuntza euskeraz jasotzea, eta hortarako, ba, nahiz eta Franco garaian bizi eta diktadura batean egon, ba, horri aurre egiteko gai izan ziren eta ausardia izan zuten. Ausardia batez ere, ba, beraien seme-alabak apuntatu zituztela, existitze ezan ikastetxe baten. Eta ez zekitela ezta ere horrek titulazioa lortzeko eta zer eragin izango zuen. Eta horregatikan iruditzen zait ikaragarrizko ausardia. Ikastola betidanikan izan da herriko eragile nagusia edo nagusitako bat. Eta ez bakarrikan ikastolak, herrin eragin, baizik eta guk nahi deuna da ikasleak eragilek izatea. Eta orduan horregatikan ikaragarrizko poza sentitzen dugu herriko, erakunde, aisialdi talde, gure ikaslek hor tarten ikusten ditugunen, uste dut gure burua ere, bueno, lortu deula helburutako bat. Gure ikaslek euskararekiko oso inplikatuta ikusten ditut, baina egia da badaudela hor zenbait arazo. Nahiz eta kontziente izan beraiek euskaldunak diala, gizarte, hau da, herri hori jo, herri euskalduna izan da, bada gure ikaslek, herri mailan euskara gutxi erabiltzen dute ikastolan erabiltzen dutena baino. Bai, kanpoko eragileek hor kalteako eragiten dute. Eta gero bada beste gauza bat ikaragarri kezkatzen nauena da, euskaldunak izan da, euskeraz bizita 100%, internet eta holakotan, ia dena gazteleraz egiten dutela. Eta hori ez zait, buruan kabitzen. Ba, niretzako hori gabezia ikaragarri bat da, eta berdina gertatzen da literaturarekin ere. Bai? Esaten dute askotan, errezago irakurtzen dutela gaztelerazkoa euskerazkoa baino. Eta hori nik ezin dut sinistu. Egia da gazteleraz aukera gehiago dagoela, aukeratzeko, baina erreztasuna euskeraz eduki beharko lukete gehiago.